Zehazki, mihilu zen bizitzan bezalaxe, batzutan egiten da irabazi, bestetan galdu. Alete, esango nuke denok garela garaitezinak zerbaitetan. Denok badugu zerbait, ez da? Bueno, Nik esaterako. Nik. Adibide bat jartzea dira, ez da? Nik, bai. Nik garaitezina naiz pultsu txinatarrean. Zauzen duzu? Zer da hori? Hau, ez bestean irabazi egiteat, Pultsu txinatarra da behatzekin. Zuen sekula egin hau? Ez. Da, horrela itxi eta saiatu eruzu bestearen behatza harrapatzen. Ez diazu irabaziko, esan bezala garaitezina naiz. Kusi. A ber. Egira, Bat, bi, eta hiru. Hasi? Gusten? Garaitezina naiz! Datozela gure goberatu! Beti! Gregorio eta Santi, Perutan aia, Magi eta Magi! Eta estatistikak areagotzea dela, egingo dugu beste saiak ere bat? Ez dut ulertu. Bai, egin behar duzu nire behatza harrapatu. ¿Ves? Irabazi duzu berriz? Vale. Zuek, aritu zarete. Santi, belauntzan, umetan, zemat ordu? Hoize, beste getzen. Hori ba, pultsu txinatarra, gero bestelakoa. Ez dute Harriak inoiz? bota ere bai. Hau ez duzu? Inoiz bez. Zuek ezagutzen duzu, ez da? Publikoak eta, hau, pultsu txinatarra. Guk ez. Gainontzeko lehiakidek ere. Bai, ez da? Ba, gero nahi baduzu, etorri bana, eta ikusiko duzu garaitezina nola nahi zen. Mihilu zen, Gregori eta Xanti momentuz, garaitezinak, 18 saio gurean! Umetan hasi, belauntzako kaletanan. Belauntzako kaleta. Belauntzako plazan. Pultsu txinatarrean hasi, eta begira norarte heldu diren. Denera, 5.875 euro pilatuak. Eta bestei behatza harrapatzea, hori asmoa gaur ere ez da? Hori da, bai. Animoa, sorteo bikote? Perutan aia zen moduz? Ondo. Bigarren eguna, lagunak, Gasteizen lagunek pixukidiek? Nire unibertsitateko lagun baten pixukidea. Ah? Ondo. Intimoak, alegia. Ondo. Oian, Antxerakau. Handauz pixukidik, alde ikusi? Izena. Oian da nire klasekoa eta bestia ondokoa Joki. Peru datorrelako, irez ikasten, Gasteizen, eta nahi euskal ikasketak, euskal filologia ikasten bai Gasteizen, eta ze ikasten? Lagunek? Oian nahi da ikasten euskal filologia nire klasean, eta Jokine bai euskal filologia mion ja aurrago. Oso ondo. Urrengo lehiakidik zeu zarie. Ondo, eretean du bai, urrengoek. Pero nahi orduen animoekin. Zer gogorra egin behar dugu gaur. Bai, zakoa irabazte arte. Hori da. Hau pasuek, ongetorri. Eta Magi, gurean, ongetorri bikote, zer moduz? Asko, oso ondo. Magi eta Magi, zuek zarete lagunak? Bai. Kuadrilakoak? Bai. Eta pixukideak. Pixukideak ere bai? Bai. Nondi gatoz? Donostiti gatoz. Donostiarrak zarete, pixukideak, Magi eguren. Bai? Horrela, abizenak ezakit erabiliko ditugu, baina kuadrilan nola bere izien zaitu zede? Ez. Ez, Magi eta Magi. Magi denean orden. Bai, Bueno. Bakoitza ditu berez ere eginak, ez da? Tonuen arabera, bat. Hori da. Zuri izan dizute, Magi eta berari, Magi! Jode, Magi, mesedez. Magi eguren, zu ikasketaz barne diseinuan eta... Hori da, hori ikasi dut eta hortan iten lan. Ari zara hortan? Bai. Jose Politxe. Barrenak diseinatzen. Bai, bueno, nik altzariak. Hori da. Denda batean altzariak neurrira. Eta pixka bat aholkularitza ere, nik hau Hori jarriko da, nuke. batzutan dekorazioa. Obrak ez, baina beste guztia bai. Hau txata hori ez, ezta? Hau txat hori ez, asko dakizu. Ze iruditu, hemengo... Increíble. Bai, Profesional batek esana, increíble. Beraz, txalo bero bat hau atondu zuten egin. Lan bikaina. Igual, ironia zen. Ez. Hortan ez du lanik egiten, Ironia ez, bera galtzariak eta gitxo. Eta beste Magi, aritzen da? Ni irakaslea naiz. Ze irakasgaitan edo? Lehen hezkuntza eta aurrezkuntzako irakasle. Denetik orduan. Bueno, bai. Bizitzarako, umeak aberraskatzen dugun zerbait. Gainontzean, bueno, zuek WhatsApp talde bat baduzu, Bai. Sekretuak, eta WhatsApp taldeak izena du? Miruz. Gu bezala. Bai, bueno, argitze, noski, nolatan, hori? Ba, geratzen gara, bueno, a ver, ginen. Hasi zenean, pues... Ez dago arazorik. Entrenatzeko, gure etxean, egin genuen WhatsApp talde bat kuadriakoekin, eta esan genien, pues animatu gure etxera ikustera. Hori da, eta gaitzen ginen, faltzen genuen etxean, ez dakizetea,
hola, ikusten dut minuzez. Ikusteko taldetxoa. Baiz, aspalditik gaude etorri nahian, baina ezin izan dugu, Bai, da orduan ja, ze ondo. aspaldia sinen saiatzen da gero jautzi genuen. Ta ja esan zutenean berriro, bai, bazozte. Horreitxe zuzendaritzatik eta iaz 30 bat dei egin ote genizi zuen zu hoi. Bai, Etorri. bere errua, Zergati Mai, Mai, berriz ere esango dizute, Mai. Ba hori, nik azkenean ez dakit noiz eta nun ingoeten lan. Ja, irakaslea opor gutxi eta beti ere... Hori da. bizitza gogo. Hori da. Zorte hon! Ongi etorri guztioi, eta ondo entzun, Miluseko zakuan, ze dirutza daukagun. Hirugarrena, jaski. Ai, mesedez. Bai. Nik beste ikustatzen daz. Harria, Bai. bat, Bi, ta hiru. pam! Bat, bi, zeuk, bai. Zakua. Venga, zingo gara. Zakuan, Miluzen, dirutza adidanok, 109.000 eta 700 euro. Zer da hau, Guata. Zer da hau? Entzuten da txintxarri hotxa? A ver. Aleiko publikoa, aleiko txintxarria, gau bazuek! Aleiko herri eskolatik zehazki. DBH lau maila. Azteko momentua, puntuak pilatu, hasieratik hasi puntua pilatzen, gero faltan botatzen data, bestela. Gregorio Santi, arrastoz arrasto, lehenengo taula. Lehenengo arrastoa. Igo egingo zaitu, hori ziur. Igo gailua. Adibidez? Eskailerak. No? Garagardoa. Epa. Bai. Batzuk, besteak baino, zorrotzagoak dira. Takoiak. Ode, Gregorio, zer da? Oso ondo! Dira batzuk horratz estilokoa. Ez, Nik, zara zalea, ez? gorroto betia nik. Zuk altuera ere. Ez, altuari gaitzik, oso txarra hori, ezin Zerozoa, ibili, min, ondo. Perunaia, bigarren taula, lehenengo arrastoa, ondo ikusteko, ondo begiratu, behar da. Betaurrekoak. Zerua. Gregorio Santi. Zorriak. Medikuntzako alor batean lan egiten du. Okulista. Oso ondo. Oftalmologoa gure izan. Ondo ikusi da, labera garpuntu duzuk ere. Ikusia. Aspaldi zut egin? Uf, ni gero eta txarra hau. Bueno. Mai eta mai. Ia kontzeptua ikusten duzuen zuk ere. Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Haiekin ez obsesionatu arren. Gezurrak. Kiloak. Mugikorra. Lehenago edo geroago iritsiko dira. Oporrak. Emaitzak. Vale. Analisiak. Bagoitza bere zeratan, ez da? Bere kezkekin, babetza. Azterketak. Irribarrearenak dira politenak. Hortzak. Ai, Eko argi, ez da? Ximurrak. Bai. Mm. Noski, laro puntu, Gregorio Santi. Marka gailura, lauro gehiago. Zimurronak horiek, beti esaten da, ez da? bai. Hori ba. Bai. Zue baditu baina ona dira. Santi. Bai. Eta gure zimur asko garatzen ari gara zuei esker. Jarrai dezagun hortan, imintzioak mesedez. Perukanaia bezalean. Argiztapen hon bat eta listo. Ba, hori ba. Miluzen badaukagu. Berezko argia dute hauek. Demora. Zu lehenengoa. Vale. Hasi. Etxe bat. Etxe asko, auzo bat, Ez da herri etxea, bat. ez. Kaxa bat. Ez. Ea zer den? Zuaitza, Bai? basoa. Bai? Bai. Fruituak. Txaron, ez esan... Baso zaina. Bai. Hori, ez zen erraza, Gidatu, tuneletik pas. Ekatua, kotxean katua. Baita, zertan ari da? Gurpila aldatu. Bai. Bai. Prozesioa. Zimurrak, izango ez ditugu gero zimurrak.
Ez dakit, garraiolari edo santu laneta biak egin duzu batera, Pero, hau, San Gregorio! Iruro gaina! Egingo zaigut garraiatu eta nizan mona izan berean martirra ere, bai? Ba, bikain. Pero naia, beste? Bai. Bai, zahartu lekua? Mai eta mai bezaldean. Puntutxo batzuk donostiara. Pareskak. Demora. Txaron, Egon. Bai. Horren bai. Sega. Ez, da sega, ez. Golf. Ez. Peru. Lorazaina. Ez. Kirola? Ez. Ah, Garbitzailea. Bai, eta? Konkretuki? pasilloa garbitzen. Ez. Non? Non. Kotxeakin. Ez? Bidean, errepidean. Bigarna. Buda. Yoga? Zer egiten Meditatu. Meditazioa ondo, bai. Zezena. San Ferminetan korrika. Baina nolakoa, Encierroa. Sokamuturra. Eta? Eta korrikalaria. Bai, oso ondo. Eta bestea? Falta. Ia, A ber. asera badukagu. Pasilloa. Ez. Ez. Zertzen, hori esan duzue. Lorazaina. Ez. Garbitzailea. Bai. Lur garbitzailea. Ez. Fregona? Erreza hau? Pasilloa? Haundia. Estadio garbitzailea. Kale garbitzaile. Zertakiz. Zertzen. Bai, Kale garbitzailea. Guau. Nor gezitu kale garbitzailea ikusi horrela kalean. Garbitzen. Parrona bueltan. Ondo. Kalea, Bi, berroina, hau pasuek. Ja. Gauza politak, gaur, Initziotan da, irudipena, etxean aritu zarete gainera, ez da? Hombre. Zoragarri, hartu lekua ba. Gero hori da Santi bestaldean. Iruko bat, puntua behar dituguta. Depora. Ai, ja. Ikusi? Vale. Así que lehenengoa. Vale. Txaron, barkatu. Orain bai, hasi. Ja, sí. Olloa. Los pajaritos? Ez. Bustana dago kena? Ez, olioa? Olloa, arrautza jaten. Olloa Arrautza? arrautza. Olloa arrautza. Bai, Olloa zer da? arrautza. Arrautza? Jartzen. Jartzen, Bai. Bai. Ni jaten ulertut. Telefonista. Ez. Erizaina. Operazioa, zirujaua. Ez. Medikoa. Mediko hori bai. Judo. Zer da? Judo. Borroka. Bai. Oso ondo. Bai, oso ondo. Erto? Ba, harri, gustatu den mairen aurpegia. Hasi da, telefonizata. Ez. Galetu pizka bat, Oso ondo. Iruro gaina, hau pasuek, oso ondo. Eroglifiko batzuk, Gregorio Santi, bai ez da? Finaldean, fin? Glifikotan ere. Bai, azkenekon bai, baina bakizugu gehala. Bai, eta gora eta bera, eta... Bolga. Prozesio berri bat, hori da. Eroglifikoa, Gregorio Santi, lehenengoa, denfora. Hau da, hau. Bai, Pixagurea. bikain. Ba. Pizen bete ikusten dugu, 10 hori erromatarrez behar dugu, isa izango litzateke, pixa eta gura doaz. Pixagura. Pixagura. Bale. Ondo zaudete, ez da? Bai, momentuz bai. Bigarren eroglifikoa, denfora. Fuerte egia da. Arbitroa. Ez. Bitroa. Ez. Fuertegia da, arbi. Zer egiten du, keinu hori zer da? Gora. Ez. Baina... Bukatu da partidua. Ez. Amaiera. Ez. Berria, gauze berri bat. Nobedadea. Barra. Barra. Bar. Bar. Errepikapena barra. Barra. Bideo arbitraxa edo... Hola. Gauze berri bat, nobedadea. Barra zen. Vale. Bara txuria, parkatu. Bara txuria. Bai. Txuria. Vale. Tokita ginen, lehenbiziko bai alere. Berroita barbuntu erantzara. Zeruta nahi eroglifikoen txanda, bai ez da? Nahi gogoz. Venga, lehenengoa, denfora. Gauean egon dira,
Liskarrak. Liskarrak. Lisa Simpson, eta kenduta Liz, eta jarrele jalde ikusten dugu. Liskarrak. Bi daudelako, oso ondo Liskarrak. Peru berak, askatu du, esan du, Liskarra. Epa, ondo, sartu da. Peru nahi abigarrena, denpara. Nire aizona zen. Azaia. Aktorea. Ez. Nor da? Azaiana. Nire izena zen. Azai. Bai? Azaian. Azain bai, bai. Atezaina. Atezaina. Ez? Mel Gibson. Zei? Estiluan Mel, alderantziz Lem. Lem, azaina. Lemazaina. Azain, Naute gurea etzen eta orduan ezin asmatu noski. Lemizikoa, bai? 50 puntu. Mai eta mai, eroglifikoek bai, ezta? Danak esmatzeko gogoz. Gogoa bai. Oso ondo. Erakutsi, trebetasuna, lehenengoa denpora. Haiek bai. Inparrak. Ez? Parrak. Zeo zer adierazten dugu horrekin. Txorakeri. Ez? Pailazo. Ez? Broma. Ez? Txoro. Ez? Oso antzekoa. Txoro zoro. Zoroiak. Zoroian. Hiru zoroian. Ez? Zoro ez? Eroiak. Sartu da. Barrak dio. Lastima. Ioiek eroak, bueno, ero agertzen zaigu askotan, eroiak. Ikasi dugu hori egiten. Eroiak. Gertu alere, Bigarrena, haupa, denpora. Arriskutsua da. Ba. Bale, lu baderantzunen zati. Lukaf. Kaf. Kaf ez, zer da? Zehazki. Zehaztu. Ebakia. Lubakia. Bai. Bai. Eraiketak egiteko lupari pakendu, musu aurrizkeran, lu, ebakiari ekendu, bakia, lubakia. Oso ondo. Bigarna, bai. Ondo bikote, 50 puntu. Eski, aipatu izan izut, bueno, sukalderako zaletasuna da badu dela, eta gustoko dut, kozinatzea. Baina ez da nahikoa, antza, nik uste nuen lanerako, sukaldari lanetarako eta balekoan itzela, baina lan eskaintza honetan eskatzen dutenik nik ez daugat. Lan eskaintza honek, dio, elikagaiak manipulatzeko haragia edo sukaldeko titulua. Alegia, elikagaiak manipulatzeko nik uste dut agiria eskatu nahi ote duten edo. Manipuladore agiria, alegia. Enau ados, haragia bak, oso, euskal okela bak, oso. Baina ezagin manipulatzen. Elikagaiak manipulatzeko ikastaro. Hori egin duzu noiz bait? Ezagin nola egiten den, Nik imaginazio horrela. Peruk bai. Eta? Zer da, manipulazio horrela, piperrak esan dut. Alergiak eta olako gauzak. Bai, Perurekin libre gara orduan. Ez alergiarik, ez... Ba oso, ondo txalo, eroa Peruri ere. Haragia hau gazutu gorduan, ezta? Eta agiria ere, bai. Txintxarriak, bakizu, alegiko herritarrei esaten zaie txintxarri. Hauek dira txintxarriak. Ba... Gira, ze ondo egiten duten txintxarri hotxa. Bat, bita hiru. Nik eskau du txintxarri hotxa, baina abestu nahi hau oso, no? Hori ere oso, no? Erdibideko zegoen izan da. A ber, erdibideko Baina orain, entzun nahi dut txintxarria nola egiten du txintxarriak? Txintxarri bat? Bueno, Gregorio eta Xanti, animo, Aliko egin ez dago gauzorik. Lehenbiziko eskua. Urrengo saiorako ikasi txintxarria nola egiten duen, ez? Zenbatean amodioa. Zer aldera. Zein da sugegorriaren sinonimoa? Itxusuge, larrasuge, suge maltzur edo hilkosuge. Larrasuge. Ondo. Bale, gauza bat ikusten nabil, alegia itxatxia. Bai. Orduan alegiako. Zuek nola esaten duzu, Alegiakoak zaretela esaten duzu, Ez, alegiko bai, alegiako da. Bai, bueno, aleginduko gara. Alegianduko gara. Alegiako da. Nik noteko itxatzea gara. Alegiako. Ondo, publikoa. Gregorio Xanti, aurrera. Donostiako Urgul mendiaren izena gasko irati dator, baina
Ze esan nahi du? Arrotasuna itsasoari begira, balea talaia edo jainkoaren begira da. Urgul. Ze esan nahi du? Itsasoari begira. Urgul. Itsasoari begira. Ura eta... Arrotasuna. Urguilua. Claro. Oso ondo. Euskal filo. Te batzuk? Filologia ondo, esan. Akla urgullu. Zer izen du Beethovenen sonata honek, Gregorio piano jolea? Klasikoa, ni luzen. Ilardi. Oso ondo. Eta, ari gara honekin? Ez, oandik ez. Oandik oso Susanakin nabil. Susana, Beethovenena, oso ona. Elizaren txat erreza da, bai, letxe da. Por Susana. Bai, oso erreza da, zoten. Bai, polita baita. Aurrera? Hauetako zein filmetan ez du lan egin Dwayne Johnson, The Rock aktoreak. Men in Black, espioi bat eta erdi, momiaren itzulera edo etxe horratz. Ez dut ikusi inoiz, hau ginen. Ipoa? Ez dut ikusi pelikuli bai, bera... Ez. Bera oso ondo, Ikote? Men in Black, bai, Men in Black. Bai. Bai, eskertza. Will Smith. Bai. Eta entzun? Baina ez naiz bakarra. Milaka baikara, galdezka. Nola du izena entzun dugun taldeak? Trakets, Demo de Quartet, Eskabidean edo esian. Demo de Quartet. Eskabidean. Eskabidean. Normalean erritmo azkarragoak eta, baina... Horrelako ere badituzte. Askatzeko aukera duzu, Peru? Maia? Ez? Zein koloretakoa da nobitaren elastikoa? Urdina, horia, berdea edo arroxa? Horia. Zalea gara, ez da? Bai. Zatu kosmikoa agertu izan da horretik ere, ondo. Zaku magikotik esaldia atera nahi baduzu, Horantxe aukera, askatzeko. Zenbatean amodioa, badira diruak eskuratu ezin dituenak, dio azalpenak. Ez. Aurrera. Nola esaten da kontrako ezarriti joan, meinakan, taskandu, zetuldu, azki joan edo kusun egin? Zetuldu. Filologia berriz ere. Indarrean. Taskandu. Mai eta mai? Azki joan. Kusun egin zen. Egin politxe, Nola du izena argaziko hegaztiak? Matxin kantaria, urdin moko luzea, Martin Arrantzalea edo buzan motz urdina? Martin Arrantzalea dara. Martin Arrantzalea. Martin? Ze politxe, Oso. Urdin hori. Eta Arrantzalea, gainera. Jode, dena dauka. Martinek. Gregorio eta Xanti. Zaretuko geha, ber. A ber. Erositako maitasuna gutxitan zurruna. Gregorio. Komo dina? Ze tensioa batean, Perutan aia, bigarren eskoa dator, zeuena izango da, eutxi.begi komodinari, onela dino, gehiegi gauza onerako, ez? Zein koloretakoa da jokerrek daraman txalekoa? Morea, rosa, urdina, laranja? Moria. Ezta. Urdina. Laranja. Morea traje, bai. Bai. Erre. Perutan aia? Zein herritako udaletxea da? Areso, Berrobi, Arraratx, Lakuntza. Berrobi. Bertako alkatea, Gregorio. Bai, hor paren bizi naiz ni. Bai. Bisitatu! Ui, bai, ez ez egon.
Peru eta naia. Lehen bizintzan bai. Zenbat kilometro daude Tutera eta Tafalla artean? 19, 59, 69, 109. 19. 59. Oso ondo. Ondo. I letra? Peru naia, aurrera egingo dugu, entzun hau. Zenbat aldiz zerrepikatu du karma hitza? 3, 5, 7, 10. Zazpi. Zazpi. Errebotea? 5. Kama. Altzan da? Nola du izena Peru naia argazkiko ahateak? Mandarin ahatea, ahate lakatua, laranja ahatea, Pekin ahatea. Pekin ahatea. Jatekoa. Jan, bai. Laranja atea. Errobatea? Mandarin atea. Oso ondo. Zautzen zenuen? Bai. Txia, Nondik? Txino. Bizitzatik. Baina, noiz baita ikusita aurretik? Ba, ikusita, zoen baten ikusita dokat. Bai ba. Mandarin ahatea. Oso ondo. Gozo-gozoa. Perutanoia. Ze urtetan sortu zuen William Morrisonek autoelektrikoa? 1880, 1980, 1970, 1983. 1970. 83. 1980. Hau, Zema denbora, ez? Bai. Oraindik ere? Etzan izango zan berdin baina. Peru nahi aurrera goaz? Nola esaten da ondo ezik larraulen? Kalaska, apaska, siketua, nakatx? Nakatx. Mai. Siketua. Beste rebate bat? Apaska. Epa! Eskatzen bada. Ba, aurrera goaz eta entzun hau. Vale. Mana, Mana, geure kuadrileko ere sorkia dau. Ez da? Ba, nola du izena? Kantuak, izena? Kantuak. Peru naia? Ahogado en un bar. Clavado en un bar. Vale, eta badakigu. Bai, Bai. Ustez edo? Vale, Bai? irribarre ozenak adierazten ditu urduritasunak. Bai, ondo! Egizea? Bai. Egizea. Oso ondo. Ondo, ikote? Puntutxo batzu, komoin ere bai. A ber, barriro. Ni lasai nago, Alegiakoak ere ondo zaudete? Oso ondo. Bai, ondo, ikasten ari nahiz, ezta? Ondo. Orain ja bere ikasiko balute, alegia, ez dakit. Mai, zure eskua? Hirugarrena. Ez nuen uste, baina... Zein diru erabiltzen da Hego Afrikan? Metikala, frankoa, naira edo randa? Frankoa. Eondan hau baino ez naiz goatzen, ze diru... Randa izangoa. Randa, bai. Txartelarekin igual, ez? Bai, hobe, bai, obizuno eta horako gauzekin, ja. Abatzuk azteko. Nola du izena Metallicaren abesti honek. Enter Sandman, Nothing Else Matters, Whiskey in the Jar edo The Unforgiven. The Unforgiven.
Barkatzina. Whisky in the jar. Bai, whisky. Whisky in the jar. Ka. Zen neurriko diametroa dute, ohiko viniloek. 11 zentimetro terdi, 15 terdi, 30 terdi, 50 terdi. 30 terdi. Oso ondo. Horrentxe ilaski ez da, etxean. Ba, erosiat kamerin dakot, autoparia. Vinilue. Vinilu edakot kamerinuen. Bai. Maili eta maili. Nola esaten da, desegin, etxarri aranatzen, aziletu, istiketu, barratxe egin edo, trazkatu. Desegin. Aztilletu. Hori arbizun. Azilean. Bai, nahi zuna. Istiketu. Istiketu. Istiketu, nahiko mate mandarina eta, beste. Ez nuen uste baina, segi, lanean. Zein urtetan estreinatu zen Avatar film... Bueno, ez du deskribatuko. Txarra. Vale, ilaski bai. 2003, 2005, 7, 9. 2009. Heme askok zer egingo luke, inauten itan, pelikula honeratik ez balitz, Orainik ere. Eta ere... Esango dugu. Bai, Bai. Esango dut. Nahi zena? Erabaki txikiak ekar ditzake ardura handiak. Induzketa lanetan fine, Bastiarrak, zuzena da? Bai! Oso ondo! Bigarren kolorina, adi! Markagailuak onela ditugu 570 markako moina belantzan, Zarauzo Jartzun 310, 270 bi komodin Donostian. Atzetik, Mai eta Mai, baina bi komodin. Urrezkoak izan daitezkenak, animo. Gregorio Santizabek erantzuten hasi, lehenengo errondan, jakin nahi duguna da adidanok trikuarriak dira. Sorginaren txabola, sorginetxe, tartalo etxeta, gentilarri, sorginkerida, aitxuko, maramendi iparra, sorginorratz, xubera zain, mina basoira, enerizko atea. Sorginetxe. Sondo, Arrizabalagan. Perunaia. Gentilarri. Aralarko trikuarria. Mai eta Mai. Mina basoira. Hau, abesti baten izena da. Gregorio eta Santi. Aitxuko. Ataun eta Idiazabal artean. Perutanaia. Xubera zain. Nafarroa berean. Gregorio eta Santi. Tartalotxeta. Tartalotxeta. Neolito garaiko hau. Perutanaia. Maramendi iparra. Ezaman. Bi eta bi. Bi zuzenak, bi okerrak. Sorginaren txabola. El Villar, herrian, Araban. Perutanaia errematatzeko aukera. Enerizko atea. Bikain! Euro puntu, urrezko puntuak oiek. Perutanaia bikain zereginak betetar lehenengo errondan. Bigarren errondara goaz. Bigarren errondonetan Euskal Argitaletxeak dira. Alberdania, Aunamendi, Elkar, Erein, Nausa, Pamiela, Katakrak, Txalaparta, Txertoa, M. Irakurri begiak. Elkar. Noski. Katakrak. Erein. Aunamendi. Donostian sortutako argitaletxea bai. Alberdania. Irunen, hau. Sondo? Txalaparta. Zafalla handu egoitza. Perutanaia. Pamiela.
azken erantzun zuzena komodinak dituzuen, eskak? Komodina. Eta txerto argitaletxea erakutsita. Ondo, puntu, ondo? Hirugarren errondan, mai ez duk erantzuten hasi, eta buruko ezurrak dira. Esfenoidea, zigoma, baraila, ingudea, mailua, kopeta ezurra, elemenia, peronea, ezurriliakoa, parietala, oxtipitala. Kopeta ezurra. Ondo. Oso garatuta daukanik. Gregorio Santi. Parietala. Buru ezurraren gaina, alegia. Perunaia. Oxipitala. Ondo. Baraila. Hortzainak dauden bi ezurretako bakoitza. Gregorio eta Santi. Inguda, mailua, peronea, ezuridakoa. Mailua. Erdiko belarriko ezurtxoa. Perutanaia. Esfenoida. Ondo. Hiru ez dira zuzenak, bi zuzenak dira. Gugera? Bai. Gugera. Ai, barkatu. Komodina ere badukazue, baina bestiek bai. Ingudea. Belarrian hau ere. Bat gelditzen da ona? Komodina. Eta zigoma da. Zuzena, puntu. Eta markagailuak ez da zuzena eta gero 720 puntu gure anaientzat. 760 peruketa anaiak. 720 jukitu dugu mai eta mai. Amaiera goria. Mai eta mai ez baita zuen esku ere egon. Gertu alere, Denez konturatu. Ditxi berriek lan gehiago izaten baitute egokitzen eta zuek, ondo, nabaritu da, Etxean aritu zarretela. Eta nik, Ni luze izeneko talde bat ere baduzuela, WhatsApp talde bat. Horrek esan Borratuko dago. Ez, nola ba? Ez orain kuadriako beste bi etortzea. Izendatu? Eta, bai. Sara, Bai? eta... Bere lagun bat. Eta bere lagun bat. Bueno, baina Sara- Paul ere bai. Paul ere bai. Sara eta Paul. Bai. Eta batez de nabaritu da, dinot, miluzera zabiltzela bai, nabaritu da, 6 atorrak zarien hain denpora Bai. txikian, asko nabaritu delako. Hau paneskak, Apa, eskerrik asko bigode. zertierren. Final erditan, aurrez aurre. San Gregorio eta San Xanti. Ondo? Bai. Eroso, ezta? Bueno. Bai. Kontuz, perutan naia bigarren ez Bai, bai. da. Bigote ondo? Bai. Ezta? Bai. Arraun egin behar izan dugu amaiera aldera gainera. Bai. Lasai, Peru? Bai. A ber, sokei uste bion. Ados, lasai? Bai. Bain zentratuta, bakizue, sokatira datorreta, erantzuten lehenak. Perutan naia zuek, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Nola du izena Ruper Ordorikaren azken diskoak? Ruper Ordorika. Bakarka bi. Zenbaki tekla daude telefono 5 batean? 10. New Yorkeko jatetxe batean tipa usteko esan badizute, ze utzi beharko duzu? Propina. Bai. Ze barazki mozten egin dezakegu negar? Tipula. Noski. Zein bi hamarkadatan jolastu zuen Arkonadak realean? 80, ez 60 eta 80. Bai, sondo. Berangarra bazara, ze lurraldetako bazara? Nafarra bera. Bizkaia. Ze izen artistiko hartu zuen Cecilia Sofia Ana Maria Kalogeropoulos sopranoak? Paso. Paso. Maria Kalas, 3 hankako ze tresna behar duzu argazki bat mugituta ez ateratzeko. Tripodea. Osondo. Nola deitzen zitzaien gorteetan aritzen ziren erdiaro klasikoko olerkariei? Juglareak. Trobadore, trobalari... Kankunera bazoa zoporretan zein herrialdetara joango zara? Mexikora. Ondo. Zein mendetan hasi ziren Bilboko Doneiakue katedrala eraikitzen? Ze mende? 18. 14. Zenbat diagonal daude lauki zuzen batean? 2. 2. Zenbat lauterdiko txapelketa irabazi ditu Aimar Olaizolak? 4. 7. Ze instrumentuz lagunduta kantatzen du Fermin Valentziak? Gitarra. Gitarrarekin. Nola du izena Bilboko euskarazko irratiak? Paso. Bilbo iria. Zein animaliak egiten du kluk-kluk? Oiarrak. Apoak, 1000 gau eta bat gehiago ipuin sorta zein kulturatakoa da? Arabia. Arabiarra, ondo?
Ze kiroletan aritzen da Nilofar Bayat aktivista afganiarra. Bota? Surfa. Saskibaloia, jarraitu abestia. Saltzen, txakur txiki baten. Karamelua. Ondo. Ze beharko duzu kafe hutsa ebaki bihurtzeko? Esnia. Bikain. Ze unibertsitatek antolatzen du urtero UE Zinema filmen laburren jaialdia. EHUk. Mondragon Unibertsitateak zenbat izki dauzka 30 zenbakiak? 10. 12, zein koloretakoa da belearen mokoa? Beltza. Osondo. Ba, norena da denak begira daudelaik kantua? Kaso. Olaia Intziarterena, zein herritan ospatzen da Lapurtarren biltzarra? Lapurte. Uztaritzen, ze oparitzen dute islandiarrek Jolabokaflot ospatzen dutenean? Janaria. Liburu bat, zein kolorerekin lotuko zenuke garbitasuna? Txuria. Zuriarekin. Kondairaren arabera, zein forma zuen Arturo Erregearen mailak? Borobila. Ondo. Kantaren arabera, zein egunetan du lanerako gogoa Alferrak? Igandean. Igandean. Lepa. Zenbat irauten dute futbol partida profesionalek? 80 minutu. Ondo. Zein da, atzetik hasita, 12. hilabetea? Abendua. Urtarrila? Zein filosofoak esan zuen? Zero eta nahi entzun behar da prozesatu Bai, hori denporaren tentsio asko, Zer moduz, bikote? Ondo. Ondo. Ondo utxita? Bai, Hor sokari? Bai. Oso ondo. Eta hirugarrenian alkarri ikusteko beste aukera bat. Ja, bai, Zuek. Artista dira, Gregori eta Santi, barre egiten baitu guztuekin. Baina gero, jiji jaja, finalera. Berriz ere hemen gara, pozik? Bai, oso. Ezta? Presioa? Ansietatea gehiago, ez Ja, da, presioa. gogoa, ez da? Bai. Eramango alditugu etxera behingoz, jokoan ditugun 109.000 euro horiek. €109.000 euro, alegia, diru asko. Alegia komuniko! Etxekoei deialdia, gurekin bat egin aplikazioaren momentua. Iritsi da? Eta jolas egingo dugu. Jokoa zuentzat, Gregorio Santi, dirutza hori irabazteko aukera. Bakezaleak? Bai. Zari, Bai. Gerrarik ez. Joko ono bezala. Historikoki itxas guduak esate baterako oso interesgarriak izan dira. Bai, oso. Ondo. Ondo. Gregorio eta Santi adi sorte hononon itxas guduei izena eman diete. Denbora. Matxitxako, bai edo ez? Ez. Esbolder, Ez. Lepanto, Bai. Waterloo, Ez. Orreaga, Ez. Jalandia, Bai. Verdun, Ez. Stalingrad, Ez. Silaeo, Bai. Trafalgar, Bai. Salamina. Bai. Amaikako ikusiko dugu, batailak bai, baina itxas guduak nahi ditugu, biakatz bakarrik. Motu matxitxako. Matxitxako igual? Motu bat bakarra. Bai, matxitxako bai. Lehiztatu. Bai. Akats bakarra dago. Ez bolder igual? Bai. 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 Bai, ez datu? Bai! Beste behin, amaikako osakuntza, sekulakoa, Gregorio eta Santi. Amaikakoa, osatuta, Sakurako bidean kokatu gara. Gregorio Santi, adi, galdera egingo dizuet, ondo entzun, ondo ikusi erantzunak, urrezko galdera. Gaur egungo Greziako eremuan gertatu ziren bi. Denbora. Salamina bat. Bai, hori bai. Eta bestea, gaur egungo, Silaeun, besteak ez bolder ez, matxitxako ez, Lepanto, Stalingrad. Ez Silaeun, Stalingrad, ez? Ez horrati Silaeun, bai. Hori.
eta Santi? Zer, oain kontu altze pentsatu. Zer? Zer? Lepanto. Hau zilaun ez da Lepanto, salamina bai. Bai. Ja beti bezala. Gregorio eta Santi, 11koa osatu dugu. Urrezko galderaren erantzun zuzenarekin, zakua eskuratzeko aukera. Gaur egungo Greziako eremuan gertatu ziren bi. Tita batean erantzun duzue salamina. Zuzena da? Greziar uretan gertatu zen bai. Egeo itsasoko Golfo Saronikoan. Lepanto da bai, estia. Markatu. Lepanto uste deula dala guain. Ez que ez dakit Lepanto bota Grezian edo Turkian, baina ez. Erroma ingurrengoa. Gregorio eta Santi, erantzun batera gaude. 109.000 euro. 500 irabazita gaur. Zalantzak ditugu, aukeratutakoa eta Lepantoren artean. Gregorio, Santi, Zilaeon, erantzun zuzena da, zakua jokoan! Banko zen! Eta bazen egiten! Beste 500 euro eta txarla zamarra hau! Gregorio eta Santi! Azte finala! Beste finala ikusgarri bat! Zer da hau? Segi hortan! Esan, gozatzen ari garala zuekin, zuen jakintzarekin, zuen konpainiarekin hau bazuek, etxekuei esan eskarrik asko